iraganeko garaiak hobeak zirela esango altzenuke. Zeintzuk ziren zure gaztaroko ametsak errealitate bihurtu aldituzu. Orain zarena alda izan nahi zenuen ura, zer galdu duzu zure bizitzaren bidaian? Irrati aparatutik ertzainen musika entzun daiteke. Nola aldatzen diren gauza kamarada, egia borobila. Nire baitan ere antzematen ditut alako paradoxa nabariak, eta nire militantzia zirkulu hurbilenetan ere bai. Adibidez, gaztetan iraultzaile izan nahi zuen lagunaren kasua, eta gaur egun funts putre bateko zuzendari moduan ari dena. Edo Jerry peto ura, zurekin uda oso batez lanean ibili zena. Bere txima luzeak neska laguna baino gehiago maite zituen ura. Eta egun, alopezia jota alabe arrezilea serora mostu behar izan duena. Nola baiteko justizia poetikoak eragindako zehat kalteak, ez da? Orain irratian kortatu entzuten da osenki, negua estulka ari da kanpoaldean. Ya estoy harto, no quiero salir más. Iluntasuna eta motza, siempre lo mismo. Nostalgia, oroitzapenak eta negar malkoren bat edo beste. Mierda de ciudad. Isiltasuna amanezkegita iluntzeko ordu malkartxutan nora joan dira iluzio zarrak jotik begira negua ez dulka. Gogoratzen naiz olakoak inan gangarrak marrubizko hilan izan behar nian da nintzan gai izan beti ibili nauker ditxoratuta. Nonbait galduta gure saudadean talaia romantikoenean gurekaren bila harmoniaren zain ez diot irri egiteari utzi nahi.
Eskerrik asko.